Aurreikuspen guztia gainditu ditu aurtengo azokak. Jendetza bildu da lehen 3 egunetan. Dagoeneko 120.000-tik gora etorri da azokara. Horrek esan nahi du iazko kopurua gainditu dela eta oraindik gaurko eguna geratzen da. Azoka busti eginda eta ez bakarrik Goitibera euria erruz bota duelako. Krisiaren mamu guztiak uxatu ditu, baita kulturarentzat hain mingarriak diren zergak ere. Eta gainera, salmentak mantentzea be, ez da perreza 121 besarekin, ez? Antolatzaileak gustura eta sortzaileak zer esanik ez. Irakurri dute zen bizek, guzti izendaztez. Horrela gustora ematen du. Hombre, igual ni aurren nagolako esan da, Aurten izan da oso azoka ona, benetan. Euren liburuak salduenetarikoak izan dira, aleak sinatu eta sinatu aritu dira egunotan. Jendeekin hitz egitea eta ez dakit. Emaitza hauekin editoreak ere pozik. Larunbata oso egun ona izan zen, jendetsuak, atzo ere bai. Diskoak ere barra saldu dira, deigarriena Gatiburen kasua. Agortu dituzte salmentak, 4.200 disko guztira. Trenbideraino iristen zen jende ilara hau horren erakusgarri. Bai, Ametik kaleraino. Bai, izugarria. Balantze ezin baikorragoa hortaz, gaurko eguna geratzen da oraindik, beraz gozatu.